kaixo txoriene, kaixo ez degoriturrieta, gaur fresko gato, seguraldi hona itxen dau, eta egun klasikoan, bakitzu ostegunetan itxen daugula errezeta tradizionala da 2.0 bertsioa, ekarri dotzuegu bi entxalada. Holan, harin eta beruakin ondo sartzen dara. Eta bi entxalada horrek, die bata katalana, eta bestia murtziakoa. Batan izena da Xato, eta bestien izena da Mojete. Xato eta Mojete. Xato ez da gaztelua frantzese, Xato du Campagne? Bai, baina hau isakin A, T eta O. Hau da. Xatoa, gure xatoa bezalako eratekoa, baina isakin. Hori da. Orduan, bueno, izenak bitxiak eta kontaukotzuet elaborazioa. Lehenengo ingo Xato saltza, horretarako piper txorizerua utziko beratzen. Gero ogisa frijitsu ingo, tipulina, tomatia eta berakatzak mikrowin labian berotuko ditugu 8 minutuz, eta guztixa birrinduko oliba olioakin, urrekin, almendrekin, gatzakin, piper beltzakin eta piper hauts apur batekin. Jarriko eskarola oinarri bezala, bakaiaua gainetik bota, antxoak, egalusia eta olibak, eta gatzospin askar bat ingo, entsalada horrekin bustiko eta jan. Entsalada murtziarra itxeko, arautzak egozingo ditugu, tipulina julianera mostu eta tomatiak satitxu, dana zerbitzauko egalusiakin eta olibekin bebai. Beraz, bueno, osagaiak badaukie holan aman komuniak bisek daukie egalusia, bisek daukie tomatia, bisek daukie tipulina, segeixau. Holaxe. Olioa, ostina, olibak bebai, baltzak, berez, bueno, bisak daukie holan ez aman komunian, baina desberdinak die. Azteko, azibinaz, holako elaborazioak itxen. Lehengo egoze ditut arrautzak. Hau da, entxalada multzierrantzako, mojetearentzako. Eta, bueno, joango naz, beste prestakuntza batzuk aurreratzen. Gero, zigorra emongotzat apur bat lana. Ni pila bat dugu hemen itzeiteko? Lana txikina da, Osa, barazki batzuk egin biditzugu R. Horrek aldi R mikrobin labian, edo aldi R labian. Ordan atzera aldera, jumardo. Hori da. Ondo, betxo, ni satuanean, betxo, enuen ezagutzen eta postu naiz ensala hau eikiana gaur, ze egia esan histori politia dauka, satoak. Eta, bueno, nik esate izut, enuen ezagutzen, eta sato berez deitzen zaio ensalada, berez ensala hontan erabiltzen den saltzari, ez? Gero, azpian ensaladari sato deitzen zaio, baina gehien bada saltza, eta saltza biteko erabiltzen da hori. Urrak, gero almendrak, ogi txigortua, baretxuria, ñora, gero piperrautzak. Bai, nik piper txorizero aukeratu dut, baina berez errezetiak, errezetia ñorak izan zen. Txikia badien, bai. Eta angua tradizionalagoa da. Errezetia, ez dakit gogoratzen duzun kalzotak ingen itxunian, da romesku saltzan, nik pentsatzen dut berdina, baina pentsatzen igual hango ere muan xato ditzen da beste leku baten... Hombre, niri ikusi dana tomate gutxi hau erabiltzen da, romeskoarekin alderatuz, tomate gutxi hau, gero almendrak eta urra nahaztuta botatzen diela hemen. Bai. Eta gero, bueno, hori saltzari, gero gainean jartzen den ensaladana, hori da, bueno, gehien bat garaikoa, ze hau zen ensalada bat, egiten zala, ardoan lehen guk hemen txotxa egiten dugunean, lehenengo sagardoak zemo uskoa zetozen da jakiteko, aixetonar la bota, deitzen zaio, lehenengo ardoa zemo zetoren jakiteko, kupelari, aixetonar da jartzea iturri bat, kupelari, eta illa esan lehenengo, bueno, neguan illa esan... da akzio hori, ez? Akzio hori, sartzea hori. Eta hau jaten zan. Eta hau izaten zan, ikuste osagaia zen, negukoak, eskarola daukagu, baserritarrak izaten zuten, konserban bat, ero, makaiagoa gatzetan. Orduan basan zerbait sasoikua, zeukatenakin egiten zana, orduan almendrak urrak eta izango zituzten, tomatiak, seguruenik lehenengo errezetetan, ez zan agertuko tomatiak, gerora etorriko zan, piperrautza eta bai, ero piperrautza pixka berandoz, piperrautza gero. Orduan, bueno, sasoiko produktu bat, eta bere historia daukana hori, ez? Eta urtetik urtera, imaginatzen dut moldatzen joango ziela, 2023 arte, ez? Hori da. Eta normalin hau, gero, han itxen dagoela, irakurri dut, itxen dagoela olako festa bat, xatonada edo... Xatonadak, eta hor jaten dela, ez, bereziki. Bai, hau gaina, bueno, hor daude Penedez eta Garrafe Baiaren arteko, ez,
burruka kakotxa artean, nun asmatu zan, bai. Baina kontua da, inguru hortan, Katalunian argi dago inguru hortan izan zala, eta ardoaren, historio honekin, jatorria horti datorrela, ez? Gero, bueno, ira, 1987-tik, horre, Penedeseko inguruko eskualdean, zutela, bere ganatu, festa hori antolatzen dutela, baina, bertan ingurukoa dela, eta hoxe, ensalada moduan jaten dela, eta xatoa berez, xatoa da saltza hau. Nik uste dut, saltza hau, ensaladan beharrean, arrai batekin edo edozerekin, bai, eskenean, ensalada itxeko gainera, ez da bakarrik xatoa botatzen, inbidala gatzospin bat, lehenengo hori, oliba olioa, gatza, ospina, eta gero xatoan 2 edo 3 koiaratxo. Orduan, xatoa bakarrik, hori, aragi batentzako, barazki irre batzundako, arraiantzako, nik pentsatzen dut, badala gauzat ondo geratuko dena. Eta errezeta tradizional moduan, ibilbide hortan, Penedesen daukateana, xatoaren ibilbidean, ustot, herri bakoitzak bere bertzioa omen daukala. Orduan... Baita, asko aldatzen da, bertxiotik bertxiora? Ez dakit, batzuk bazian, ez dakit, ardo ospina beharren erabiliko dute xerez ospin bat, ez dakit nola zenbatera ino aldatzen den, baina kontua da, horre, ibilbide bat daukatela antolatu da, xatoaren berzio ezberdinak dastatzeko. Kuriosoa, eta, gaur, txorienekin, zuek ikasi duzuen moduan, xato ensalada honen jatorri eta guk ere ikasi du. Eta xatoaren alen, gure satoa, ardoa eratekoa, lotura indut gehiema, eurek ere ardoarekin lotzen duten, ardoaren dastaketakin lotura dukan. Eta egongo txartolako ibilbide bat Euskal Herritik ziar, Ez dakit zerekin ingoen duen. Bitxu, hor, Gipuzko Bizkaiako kostan hor, badau, Bermion hasten da, ez da bardina, baina Bermion hasten da arrain festa, gero, hau, ondarrun itxen daue berdele egun, ez antxoa eguna, mutrikun berdele eguna, da hor, egoten di holan arrainan festa desberdinak kostatik zier. Ez dakit hori ibilbidetzat hartu lehike, baina, aste baten, danez gauza bakoitza, maiatzen izeten die, aldo zuinolako ibilbide bat, aste buru bakoitza, horrez, arrainak jaten Euskal Herriko kostatik zier. Galdera bat. Esan. 3 geruza ero lau, nik lehenko aldiz ikusten dutena, hori? Bai da, ondo estaltzeko. Ondo estaltzeko eta honek itxeko... Bai, ordan, egozi nahi dituzu, baina hori, mikroin labean egozi erre antzeko bat, ez? Bai, egozi erre, hori da. Orduan, hau da zuri bidal bihotzuten lana. Bale, zer denbora nahi zu hau, txurera? 8 minutu, mesedez? Ok. Gure mikroin labean. Eta gero hori, ontxe konektau sarienok telebiztara, xato saltza itxeko da, eta olako ontzi baten, birrinduko eina dauenean, urrekin, almendrekin, ogi frijitsu apurtxo batekin, oin inbidogula, eta oliba oliokin. Orduan, ontxe frijitsuko ogi apurtxo bat. Mentxe joengo da, eta bitartean jarraitzuko gure entzaladakin. Ondo. Gure entzalada freskua. Ez dakit, Euskal Herrixan badau entzalada tipikoren bat? Bertakoa gurea? Ez dakit dauen, Holan, ez da tradizional da? Bai, dauko pasta ensalada, arrozan ensalada, ensaladilla arroziarra, mista ensalada, betikoa. Hori da, hemengo sukaldeetan itxen dana, baina holan, errezta Euskal? Gureak hartuko jo. Ensalada mista. Ensalada mista hemengoa da, nungoa da. Hori, eta ensalada mista bati, ze bota da zaio, ze horre ere, mundua da. Nik uste dut hor, a ber, mista batean sartu da. Ni daukat teoria. Letxuga, kipula, tomatea. Ez, hori bakarrik. Ze bestela ez da mista. Niri hori atatzei date, mista baten, mista baten, mistoa izateko behar dut baita proteina batero. Ez. Zeratik ez. Beitxu. Arrautza eta egaluzea zenioke jarriko? Kontatu zure teoria, venga. Nire teoria, edo nik jatetxetara joan nazenean, eta behin gehitau jat, ensada mista bat eskatzi eta bakarrik letxuga, tomatia da tipula aukitzia. Eta gero nahi badozu, zehose gehiago aukitzia, hau da, zainzuri batzuk, egaluzia, olibak, edo horredanak hori daitzen da, ensada ilustratua. Bai, eta mista, mistoa da bakar, baina mistoa zerbait izateko, natura ezberdineko osagaiak izan behar dituzu, hor zu barazkia bakarri sartzen dituzu, zurean. Letxuga kipula, bota jozu, arrautza egosi bat.
Beste da hori, urdaiazpiko eta gazta. Orduan, entzala mistuak, badauka, letxuga, tomatia eta tipula, sabitzor, mixa egiten. Baina, misto moduan jenteak zer, hori, etxian da... Etxekoa, txorien abildua egite.eus. Zer ulertzen duzu ensalada mistoa? Ni bai, Zu, jatetxe batea, jute zat, eskatzen duzu. Bai, ensalada mistoa gusten duzu, eta eskatzen duzu, eta hori atatzen dizute, eta esatezu. Hau nik txuletarekin lagungarri moduan, ero arreiarekin, guarnizio moduan, bai, baina ensalada moduan, lehen plater moduan... Bai, motz geratzen da. Egia da holan, joten pasa, herri txikietako holan hainbat jatetxe dauz, ez? Ba, igual, eguneko menua eta egoten dienak, eta izaten dira askotan plater bat eta bigarrena, beti hor, ensalada bat aldamenean jartzen dute, ez dala lehengoarekin ensalada ekartzen dizute, eta hori, barruan, presioaren barruan, eta hori bai izaten da letxuga, kipula eta tomatea bakarrik. Baina, bestela ja, ensalada bat eskatzen badu nik nahi dut ensalada bat, ematea, baldintzata. Hori ere, gero, juteza, ogitartekoetara, eta ensala, ikustezu, ogitarteko, sandwich berdea, vegetala, eta vegetala botatzen diote, arrautza egaluzea, urdaiazpiko egozia, eta, claro, hor, barazki jale bat junberda, eta nik laguna euska barazki jale, eta galdetu iten dute, parkatu. Zuen ogitarteko vegetalak zer dauka? Eta, claro, dauka... Hore egoten da sorpresia, gero. Bai, hori da. Ordan esan behar dut, nire jarri horrelako bat, baina arrautza gabe, maionesa gabe, egaluze gabe, eta urdaiazpiko egozi. Bai, hori gertatzen da, ez? Baina, hori, entzalada mistuak egin jarraitxuz, berez, holan da. Gero bakoitzak, entzalada mistua etxian, enleike guradoen moduan. Baina, berez, holan izan omen da. Gu jarraitxuko beste bigarren entzalada itxen xatorako, gogoratzen dutzuet, bauzagulo barazkixak erretzen. Ogisa, ontxe frigitxuko, olioa apurtxo bat bero dauenean, ondiogan ez? Eta hori, jarraitxuko entzaladakin. Ontxein bio, entzalada murtziarra. Hau da. Hau da berezia, dauka zerbait berezia daukala. Bai, eta dauka zer berezia, zein naiz eta udan izan, eta tomatiak bere denbora aldixan dauz, jendeak itxaitxu konserbako tomatiakin. Osa, bi aeratara inaldala, baina bat aukera ez konserbakoekin itea. Konserbakoekin itxia, ze berez mojetia, gelditu bida, daukan nolan ezaugarri nagusixena, izan bidala esia. Orduan, ezetasuna emate dutza, tomate busti horrek, geratzen da gero, hori entzaladan ospinakin eta likitotxo danakin, tomateakin, benetan da, super goxua. Ni bai gustatzen jat pila bat, Italian, badago entxalada bat, deitzen dela pantzanela. Pantzanela. Eta pantzanela entzaladia izen da ogi frigituakin. Orduan, itzen dago ogisa frigitu, eta entzaladakin ondu. Orduan, frigitzen dozunean ogisa. Eta gero nahazten dozunean hori bat, tomatien ezetasunakin, ospinakin, olioakin. Geratzen da olako testura bat, hau aldatu inbioz. Bestela horrek. Kontu zen men tantaka bat erori dela uste dut, hemendik. Bai, bueno. Horrek esan nahi duenek, txurrist, ingo dola. Orduan, distantzi. Itxen dagoenean, neurtuko jo. Egongo gara. Bueno, hau egia da, entzala bitxia, eta gaina, ona daukana urte guztian jan dezakegula. Bai, hori da. Olako, konserbako tomateekin, eta udarako, beste aukera fresko bat, entzala jateko. Egia da, udan, gure txian jarretzen dugu, dilistak eta txitsirioak eta jate, baina egia esan, ensaladak... Ondo sartzen da, ensalada egunero jate dut nik. Afaltzeko, ensalada bat egunero sartzen dut. Berdin zait, pila bat, baina negua, uda, berdin zait. Orduan, hori bai, ensalada, atera berga da, betiko letxuga eta kipula eta tomatea ondo da, baina ensalada pila bat dauzkago. Bai, eta varietate pila bat dago. Baitxu, ontsa hasi da saltoka. Hor dautantak. Arrotzan tantak etorri di. Baitxu, lehen gogunean, ontsa aprobetxeko eta ogisa frigitzeko. Bai. Isilduko da. Horrekin tantakia. Lehen gogunean pasau jaten, joen nintzen... Inzauen, olako egun bat, horrek egunak, biosula entxalada bat jatia, edo gazpatxo bat zeholan, freskua kaina bat eratia terrazan baten. Eta guztako egun errezerbia, olako jatetxe txinatar baten, hotpotak eta itxen ditxuna. Orduan da, horrek sopa beruak. Eta aukeratu gauen, urteko egunik txarrena. Orduan, jendeak izan zutan da, guztau jatzun, gomendatzen dozu? Bai? Baina, azarotik aurrera, urten ginen olako izerdi tantaka batzukin, benetan, Niri gainera gauzat asko eragiten dira, zerbait beroa, pikante jaten badut, ni izerditan ez den. Bai, nire bai. Izerditan. Zuta danok.
Entzuten dozu hor alarmia, ez? Deika da bilatzekoa, bai, banoa. Ale, ba. A ber, zen moduz dauen. Ponsaitxez, ba. Oso, ondo gu jarraitzen dugu hemen, gure tomatiak mosten. Honeia, egin ja dauz. Eta jarraitzen dugu, ba hori, osagai pila bat aukitzen, mai gainean, baina honek laizter forma hartuko dau. Ze, gure barazkixak... Honek arrotzea kendu... Bai, kendu, ogisa bai frigitzen, eta ontsa joango garaia, osagai desente hortik kentzen, orduan. Hemen txau, kanpora. Oso ondo. Eta joango gara dana, bueno, ba, dana... Ja batzen, ez? Irrintzen eta batzen, hori da. Bueno, ogisa kendu ingo. Bai. Hemen txolan baztertuko. Bai. Gotzitu arte. Hau bai. Zaren gotzutu ogisa, Atara. Eta hau hasiko gara birrintzen. Esan dakoa, xato saltza da, holan romesku saltzan, zehose antzerakoa, eta zelako aberatsak dien entxaladak, ezta? Ze entzaladak pentsatzen dozunean da, jendia, ba, igual dietan da bilenean eta esate dozu, jo, eske egun dozua dabil, ba, entzalada da oiasko paparra jaten plantxan. Baina, entzaladen barruan bebai, kristoneko aberastasuna dau, zebitxu proteina desberdinak jarri zeike arrautze goziakin, izokinakin bebai, ze jendiak beti, hori, egaluzia... Eta egaluzetik ez da urteten da, oiasko herria jarri zeike, pila ba gauza, lekaliak, frutak eta barazkixak, bai gordinik, egositxa, erreta. Osa, eskenean, ba, bueno, ba, kristoneko mundua da, gero saltzatan, eske benetan, janseike. Imaginazioakin edo zer, dana, ensaladan, bueno, esan dezagun, urtean, ensalada eta dana desberdinak. Ensaladan, ospinolio batekin dena aldatzen dalako, errezeta guztiak aldatu dira bat. Hemen, hor nik esan duzula, zaintzearekin eta jendia dauna, eta nik entzun duan astokeria handiena, eta olibak hemen dauzkagula, ni lagun bat jarri zan, regimenean, eta dietista batean joaten joan zan, eta dietista harek esan zion, ni hori buruan hiltzatuta eratu zitzaidan. Olibak kendu inzizkion, esan zion. Oliba bat jatea, oiasko erre bat jatea bezalakoa da. Nora goaz, osea... Bale, esan aduzu, olibak bai oso ondo, koipea badaukate, baina, bueno, dena bezala neurrian gaina koipea ona daukate, ez da txarra, baina hortik esatera olibak jatea dala, oliba bat jatea, oiasko erre bat jatea bezalakoa dala, bai iruditzen zait, astakeri handia ez, erraldoia. Orduan, bueno, gauza bakoitza bere lekuan, eta burua ere ezaigu jun behar. Nik uste dut hori... Hori gaztetxuak ginenean, nire lagun idoia dietan hasi zan. Eta ez dakize dietistan gana joan zan, baina, bueno, horrei tituluak entzeko mesedez. Eta horrek esan zotzan, bueno, alzauela, ezin zauela tomaterik jantze, tomatiak azukra asko zaukan, baina gero, hastian bi aldiz edo, alzauen txokolatia merixen dauda, ikusi duzu, napolitana batzuk merixendatzen, eta gero entzaladia tomatian eske tomatia ezin jot jan. Zentzu apurtxo bat izan bida bizitzan. Bueno, gure saltzia. Orduan, barazkiak, mikrouin labian erre ditxugunak, urrak, almendrak, botautza bai, ogi frigitua, piper txorizerua, oliba olioa, hementxe, gatz apur bat, eta azkenik, piperautza, horretzen, eskutauta zauen. Hor, nik jarri hotzat, piperautza mina. Gozua nahi badozue bai? Gozua zein jozu, seinale? Mina, bakotza beria, eta mina gustatzen bazaio, mina bota. Bueno, olibetara nahi nuen junik, eta hor badakizue, badaudela berdeak eta beltzak, berdeak azkenean, bueno, varietatea berdina dira, bueno, varietate ezberdina daude, baina oliba berdina da, beltza bihurtzen da, berdea izan dana. Horrena, berdea da, heldu gabe daudenak, eta hoiek jateko, bueno, ondu in behar dira, hau da, lehenengo jarri behar da, gatzunean, salmuera batean jartzen dira, aste betez, ero bestela, sosa kaustikoarekin iten da. Jartzen dira, ze bestela oso mingotza dira. Sosa kaustikoan jartzen dira oliba horiek, gero ondo garbitzen dira, eta horiek gero ja jangarri, esan dezagun, ez dira mikatzak, ez? Eta ero beltzak izango zen berdina, baina ja helduta dauden olibak izango ziren. Eta, bueno, hor, bitxia da, normalean, oliba hileko beltza daudenea ebiltzen dira, baina gero arkaskietan da oliba berdeak ikusten dira. Bueno, horrek bitxia, eta gero varietateak ezberdina daude, jateko erabiltzen direnak asko izaten dira, aragi gehiago dukatena, baina batez ere koipea ematen dutenak gutxio ematen dutela.
daude, nola da, bat deitzen dana gordina erolako da, potolak dienak, eta horrek, nahiz eta lodiak izan da, ikusti ematen duen olio pila bat emango luketen, erabiltzen dira gehien bat eskuakin, jateko, ze olio kutsi ematen dute. Horrek gordinak eta gordalak nik guztitxut horako hilda batzuk horrekin. Gordal. Bai, eta bueno, horrek hildak, ahora saltzeko izaten die, saiak. Horiek olio gutxio daukate, eta ikusita holan esan du, hemen olio pila eta berda. Ba ez, eta dira ematen duena olioa da. Ai, lagun. Bai. Bueno, hemen nik aukeratu ditxudanak gaurko olako oliba beltz batzuk, baina ikusten zuen ez diela beltz-beltzak. Nik erakurri dutena da, berdiak dienien dela oso gaztiak edo, ez? Gai. Eta gero, Beltzen dienan beltzak. Eta honek dien marroiskantzerakoak. Baina denak ez di beltzak ez da geratzen, Barietatean arabera ez di ezetan beltzak geratzen. Enaiz oliba saleani. Zer? Enaiz oliba saleani. Jartzen dizkate olibak, eta jaten ditut, jende aurrean jartzen dituzte olibak, baina nik inoiz ditut eskatzen olibak ino. Baitu nik bidaiatzen dutenean, bakitzu ze botatzen duten faltan. Terraza batera joen, garagardo bat eskatu bai, da garagardua mundu osuen dau. Baina inon ez totzu bat alatzen olibak. Baina kakauesak bai. Eta kakauetia dauden tokian, kendu munduko oliba guztia. Benetan. Niri kakauetia gutzi. Inkesta bat, txorien abildua, eitb.eu zera idatzi. Zer nahiago dituzue garagardo batekin? Kakauesak edo oliba. Mesedez. Gaina, kalorietan antzeko biak. Orduan, biak osasuntxuak, neurrian, noski, neurrian. Berdetatik beltzetara, nutrizionalki egin da, alde bakarra da, beltzak, kalori gehiago dauzkatela, berdeak baino. Orduan, berdea jaten bau, zaindu nahi baldin bauzu, berde bat izango zen, olako jatea igual galeper bat, eta beltza jate izango zen, oio bat, dietista horren jarraibideak jarraituz. En fin, erotuko gara. Sigor. Kontua da, oin, sasoi honetan jendeak dietak eta egiten ditu, interneten sartzen da, liburuetatik eta olako zerbait profesional baten eskuetan jarri mesedez. Zuen medikuen gana joan, hainbat eta hainbat dietista daude herri guztietan, jarri profesional baten eskuetan, eta hori jendeak egiten duena holan bapatean astebetean 5 kilo argaltzea hori ez da ona. Hori osasuna ezin ja izan. Pizkanaka jun behar da. Nik ulertzen dut, nahi dugula egon, hemendik 2 astetara ja, zoragarri eta lirain eta ez da izan, baina ez da ona bapatean horrela kilo pila bat kentzea. Arkoenbina solan gauzak banatzen, bai. Hau xatoana da. Saltza. Xatoa gauiko dau, eskarola, bakaia bantxoa egalusia, eta hau ez da hori. Hori ez, kipula bezala. Orduan, hemen diko ez. Eta mojetiekin jarraitzuko, arrautzat. Zena ere, mojete. Zena, politxa da, hola nagua betetzen dozu. Bai. Seguro zu, mojete bat. Bai, peletxana behar deitzen diote batzuk. Peletxana? Peletxana. Horrek ez dauka inbeste marketing aldetik, mojete, ez? Kuenkan peletxana deitzen diote. Kuenkan bebai da tipikua? Bai. Kuenkatik murtziara hor. Egon altzat inoiz Kuenkan. Ez? Zoragarri. Da, nire lagun batek, saben, hotelak behiratzen eta Kuenkaldian. Eta, saben, hor gela bat, eta hor hoge gainean Kuenkako argazki bat. Eta hor jarteko Kuenkara begira, zigor, ez que esto se harrapatzen mutil, dana, saldu bijatzu. Guk hemen dako hori aiako harriekin. Aiako harriak. Hori bai, marketing atletik horrek ez dauka. Ez dauka Kuenkakin, ez ebes. Bueno, handaude etxe zintzili dauden etxeak, eta erolako, behitu, nire lagun batek hor dauka, ni lehen asko, Kuenka asko juten ginen eskalatzera. Kuenka eskalatzeko benetan paradisua da, eta herria bera oso polita da. Eta badago olako zubi bat, zintzilik dian horrek, nola da, bai, horrek, zintzili doazen, zubi horietako bat, kableekin eta nire lagun bat, juntzean, gurasoekin da hori, eta bere ama blokeatu izan, zubiaren erdian. Aiene. Baina blokeatu, buiaka, enoa ez aurrera, ez atzera, enoa, pla! Ui, bai, bano. Eta, jarri zan, baina tensio baten da hori, eta barkatu, blokeatu, eta gero... Azkenean alturakin eta... Bai, bera bekoa ikusten zan, eta, sartu zan, eta gero damutu zan sartzeaz, eta, lortu zueten pasatzea, baina bai. Eta, esan dako, han badago, olako, baso, ez da, magikoa, deitzen diotena, han dago, die blokeak, arrizko blokeak, forma ezberdinekin. Eta bate dauka, txakur baten itxura, beste batea ez da gizar. Eta handi pasiatzen debiltzeko leku polita da,
nik uste dut, hemendik aurrera bero ingo du Kuenkan, eta, bueno, hori, badaukazu etxean Kuenkara begira egotea, Patrik esaten den moduan, ero Kuenkara gerturatzea. Bueno, gure mojetia, prest. Bueno, prest. Orduan hor bota osoa, arrautza, kipula... Tomatiak, kontserbakuak. Egalusia. Arrautza egosia, tipuleta eta oliba beltzak. Hau da, bitxu, igual gaur, etxean egin zeiketa dana baskaltzeko enbidisa emon badotzugu, honekin prese, honek ez dauka inongo misteriorik. Baina, aldozuek gaur prestatu, eta gero gabien jan, ze, hau, geroz eta denbora gehiago, bueno, biru egunez, ezkenian ospila. Hori urtsu egon behar dala, ez? Ezea. Orduan, prestatu eta biru ordutara jaten badozue, askoz behobeto. Guk, ontxe jango, ze ontxe indau, holan, oliba, ospina, eta gatza, mojetia prest. Ontxe hau utziko tontzen, xatuakin jarraituko dugu, xatu entxaladakin, eta gero bisak aurkeztuko zuet, holako platertxo baten. Ok. Xatoa. Xatoa. Bale, xatoa itxeko, lehengo gatza ospina inbidugu. Esaten dut zueten bezala. Berez. Hementxe. Eskarola berez jungo da, onduta, ensalada berez, gatzospin normal batekin, ez? Ospin olio normal batekin. Hori da. Ospin olio normal batekin, eta gero, xato txantxa batzuk ero, ez? Gainetik, de baskio, ez? Hori da. Eta hori, bueno, suposatu jendean nahaztu ingo duela dana, eta geratuko da pixkat, ez? Ospin olioa, horra doa baita xatoa. Ni beste modu baten egin. Hau da, ez, hau. Ni beste bersio baten behar dizut gero. Beitu, oso ondo iruditzen zai. Hau da, hori, entxalada ontzeko itxen dozun saltzia. Igual, ospin gehiago botako txase, honek badauka olixua. Bale. Oso ondo. Eta atarako ez dazu, hau nola zerbitzauko, zeran pentsatzen ez dakit, nun ikusten duen berorrek, platerra hundia, luzea, zabala, sakona, txuria, beltza... Beltza. Laua, eta zure, beltza edo iluna. Ustaietako bat? Zure ustaietako bat? Ustaiak ustailean, ez? Ustaiak gaur ekainean. Luzenga, besteak hor zure aldean daude. Bai, bitxu, ontxe hartukot. Tatatxan. Vale. Orduan, jarriko eskarola, oinarri bezala. Olaxe. Udan, oin eskarolaik espaukazu ero, espauduzuen eskarolakin, letxuakin egin, edo beste osto berde zuei otutzen zaizuena, Hor baduk nahi izan eskero, espinakakin, osto berde bat azpian. Hori da, orduan. Hora, entxalada rasiotxo txikitxo baten hain gau. Gero bakaia bat jarriko, horan, apurtxo bat, gainetik apurtuta. Hau makaia bat gordine, gesatuta da, gatzetan izan dako makaia bat da, gero gesatu induguna, eta orduan, gordina da, baina ez da gordina. Azkenean gatzak kozinatu egiten duelako, era batera esateko, ez? Hori da. Eta horan jateko, zora gari. Joe. Hau, kriston gozua. Gero jarriko zau, egalusia. Eta nik pentsatot lehengo saltzia eta gero... Antxoa gainean. Gainetik, antxoak eta oliba pare bat. Aber, ondo geratzen da, nere buruan, ondo geratzen da. Ontxe falta da, errealitatera pasatzea. Orduan, jarriko. Gatzospin honen. Hola, saltxatxoa purtxo bat. Antxoa pare bat gainetik. Eta hau da gure xatoa, ez dakit hango xatona da bate nolan alturan egongo dan edo ez? Penedestar bat orgu beste alden behire egongo dan, edo ze esango liguken? Bueno, penedez ardotxo batekin betzan xato. Bai, esan hortan, hortik leku guztietan ardona daude. Jo baiet. Eta gu oso, badaukagu gure ardo naparrei eta Arabar Errioxako ardoi eta holako, baina iten dituzte ardonak, beste toki batzuetan ere. Igual, mojetia, hola, hemendik jango. Pentsatzen duzu? Ez dakit, platersako bat igual ipiniko zu? Venga, jarri. Hau da gure xato, entxalada. Eta, hementxe joango da, beste entxalada de bai oso goxua. A ber, agulan jarten boto beto. Inalduzue, hori, ensaladak imakarrik, tordua, nahi izan eskero. Otordua entzaladakin? Bai, bat, eta bi holan entzalada degustaziokoa. Ni biloin tomateak hor biztan da, nik udan.
jaki gogokoena, afari gogokoena, patata tortilla bat, Gernikako piperrak eta tomaten salda. Eta hau da, gure, mojetea. Zeinekin hasiko zara? Lehenko eta bin izena datu behar zaio, mojeteari. Zeba, izena da daukan honena? Mojete. Bitu mojetea. Bueno. A ver, rautza. Boixua gero, kontserbako tomateak eta pila bat dauz. Aukeratu batzuk kalitate honekoak, ze hori gero igarriko da. Zaporean abitzen da, ostra. Tomate hauek. Horre goxua di, Oso ona. Diru gastaten. Claro. Tau, xatoa. A ver. Hau gainazuk ez tozu proba inoiz. Ez? Har gustatzen gatzun. Egia da gauzatzuk ikuste dituzu nola egiten dien, da ja, idea bat egiten zara, zapore bat, eta hori, eta imaginatzen nuena da, baina, benetan, eta romanskoarekin ez dauka. Ez? Ez dauka itxurek. Segero, ospinakin eta, hori da, urtsua geratzen da, oso goxua, zu kontxe sekarri dozu. Honen bertxeo bat. Bertxeo bat? Bertxeo bat. Hirugarren entxala degunekoa. Ale? Nik sato ensalada hartuko dut, eta euskaldun ingo dut. Nola? Pintxo bat ingo dut berarekin. Orduan ingo dut ensalada tradizionala, gaina motrailuarekin da ingo dut, sato saltza, eta ero, hemen ogi txigortua daukat, ogi txigortuan gainean aurkeztuko dugu, errez, eta bueno, beste modu bat, nahi badu ensalada oso bat jan, ero pintxo moduan. Eta zela ipiozu? Ba, errez. Lehengo motrailuan jarriko dut gatz pixka bat, almendrak eta urrak. Labean erratako baratxuria eta baratxuri txiki gordin bat. Gero horra gehituko dut piperrautza, piper txorixora haragia, tomatea eta birritzen jarraituko dut. Oliba olio txorrota da on bat, ospin pixka bat, gero aurkeztuko du ogitxi gorki gainean, egaluziakin, makaiebarekin, antxoarekin, eta eskarola osto batekin. Joe, osto bat. Bat, jarriko apaintzeko. Gehiago izango da, bueno, xatoa daukan guztia, ensalada kenduta, letxuga o berdia kenduta, berde pixka jarriko dio, baina apaintzeko gehiago izango da, loretxo bat jarriko dioguna gainea. Oso ondo. Orduan, hemen, almendrak frejituta dauzkanak, tasuk, urrak, bai. Biringailuan inordez, ingozu motrailuan. Beti, bai, erzeta tradizionalak esaten den moduan, motrailuan egiten da, lehen egingo zuten, lehenko eta ez zutelako izango, birringailua. Eta baratxuri hauek inditu dena da, bi atal, hauek labean erreta daude, buru osoa erre dut, eta gero, gordin ere bixipuntu bat eman nahi dudalako, erdia botako dio. Oso ondo. Ikusten duzuen moduan, txorienen, 3 errezeta baten presioan. Hori, supermerkatu asko gitzen dago, ofertak eta holan zehazten dituztenean, hori, txantzen dut zuen, 2 baten presioan, 3 baten presioan, zu basara holan supermerkatutara eta, holan, ez dakit, ofertak eta aprobetxatzeko. Segun, baina naiz, batez ere, holako zerbait ikusten denean, dena behiratzekoa eta irakurtzekoa eta letra txikia eta segia da gauza asko eskaintzan daudenean, zerbait egati da. Asko, iraungitze da eta oso gertu da belako, orduan jendeak erosten du pila eta ero konturatzen da, 3 egunetara iraungitu bingo dela, orduan alperrik. Ero, esaten da, letra txikia behiratzen da. Letra txikia bebai, irakurri bida. Eta garrantzitsua bebai, galdetzea zure buruari. Hori behar dot. Ze naiz eta merkia izan, merkia da, ez erostie, ez pozu bier. Ez, jende asko esaten dago, joitxu. Nik daukala beste lagun bada, que zapata horrek erosi behar nitxun ze, hain merke zauzen, bakizu zen merkia, zapatak ez erostie. Hore, ez, hori tentazioa hor jartzen dut zu, askoz be merkia da, baina ez pozu bier, ez erosi. Eta supermerkatuko da produktu asko, ni fijatzen az, beti prezio orokorrean. Hau da, leka batzuk. Honek 2 euro balixo dago, baina igual kiluak balixo dago, 4. Eta beste batzuk badauz kilua 3 eurotara. Eta naiz eta hori ez, azkenean, kiloko presioa ikustia horrek merezi dauen edo ez. Argi dagoena da, jentia diru irabazteko dago. Eta jenteak oparitu ez zerreztu oparitzen. Ematen badute merkeago zerbait egati da. Ero, estoka handia asko erosi dutelako eta kendu behar duten nahi eta nahi ez, hori izango zen, bezeroentzako honena. Baina badaude bestatzu, agian, ez da, gazta fresko bat,
Eta ez da ingozoa, tarazenik inoiz erosi izan du freskoa, holan, eta eskaintza berezia eta ez da izan, eta ero jate duzu, eta ez da duzu. Ja, izati da. Bueno, eskaintza bebai, ondo dauz, eta noixian bebai, aprobetxau bidea bebai, niri gustatzen jat, erostia, batez be, holan, garbitzeko produktuak eta ze horrek ez dauke iraungitza datarik, orduan nik horrek egoten diena besa barik erosketa, ez? Dia siniba horrek besak entzen dotzuela, nik erostea ditut beti, hori, garbitzeko produktuak. Ze, hori bai, besana, bakitzu honek, produktuak, baraskixak eta frutak eta lehen zaukien 100% besa, eta ontsa 0 daukie. Horre, diru laguntzakin egin dauen hori gauzie. Orduan, jendiak, ikuste ditzu supermerkatuan, gaurko eguna, aprilak 20 eta 21, besi gabeko eguna. Eta horren, joeten dira, erosten da, fruta eta barazki pila bada, holan, egun horokotasunean jaten diren gauzak, eta horrek ez dako besik, da gero, ikuste duzu holan kontu korrentita ez datezu, berdina atara jateze, azkenian, gauza horregatik da. Baina noixan behin. Eta gero dago jente bat, erosi itzazu, bi erosi eta 3 eraman da, ez da izan. Gauza batzukin, ondo, eta behar bat dituzu, baina Patrik esan duena, ez baduzu behar, ez joan bapatean etxera, ez dakit 10 hilar latakin, eta gero etxean hilarrak ez dituzu emaita, egia. Hori gertatu aldala. Kontserbako gauzaketan niri gustatzen gata, bakotolan etxien komuna txikixagu, komun moruan ez dugu erabiltzen, baina despentsa moruan hor badaukau gauza pila bat, eta beti badauzkat, holan kontserbak alkatxofanak, egalusienak, atartzen dien holako ofertak bi irun presian daulan, aprobetxatzen dut hori erostea, eta beti daukat. Nik hor, txikitu ditute almendrak, urrak, baratxuria, eta oin gehitu diot, piperrautza, gozoa nire kasuan. Gero piper txorizero haragia, eta oin oliba olio txorrota dagoen bat, eta hemen jarraituko du. Lenguak betzauko min puntua holan? Ez, asko, azkenean, desente atara zaizu. Ez, eta, mina ez zeo. Eta ni bai botako diona baita, ospina txorrota da bat, hemen, eta hori bada baita berezia daukana saltza honek. Ospina badara malako, orduan, ospin txorrotatxo bat. Zigorrek, xatoen txalada hartu eta eingo dau, pintxo eran. Orduan, nik urotzut berbain, pintxo institutuan inguruan. Zuk ezagutza zu, nik enak isen zaula Donostin, pintxo institutua. Zer da hori? Hau ez da patxiergoa eta DBH Deigorrozko bigarren hizkuntza ikasteko instituto bat. Da, erakunde bat, nun sustatzen den, pintxoen kultura internazionalki eta hemen txebe bai, herrixen. Orduan, instituto honen arabera, badauz, irizpide batzuk, pintxo batek jarraitzu... Pintxo on batek, nahi eta nahi jarraitzu berrekoak. Pintxo batek. Osa, gauza bat, pintxo daitzeko 6 izan bida, txikixa izan bida, 2 mokadutxotan jateko morukua, behatzekin hartzia, pintxo bat aukitzia, orduan, irizpide detzu dauz, orduan, hau ikusten dugunerako, nik urotzutolako test bat egin, eta zuk esango zazu, bai, edo ez, zure xato pintxoak daraman, edo ez. Venga, bota. Zigorren xato pintxoa. Tamaina txikia alda? Oso erlatiboa da. Ahoaren arabera. Hori da, hori erditik mosteko asmoan. Pintxo eran, nik pintxo moduan aurkeztuko banuke erdia izango zen. Hau gehiago izango zen, ogitxi gorki bat, olako tosta bat. Tostadatxo bat. Oso ondo. Tabernan egina egotea, alda? Noski gure hemen jende aurrean egin dut, bertan, ez dut erosi poto bat, ez guk egin dugu. Ez posible da tabernan bertan eitxia. Oso ondo. Abanguardikoa da? Oso. Nortasuna duka? Munduko guztia. Egin berria da? Hori prozesuan gabiz, bedaz? Hortan. Hortan bakigu. Produktu freskua erabiltzen duzu? Freskua eta konservak. Tomatetxo ba, baina kalitate honekoa. Nik ustot hau nik erantzun biotela, zerbitzuaren profesionaltasuna horri, elkarrizketak egiten ari gara, eta ikusiko zelan zerbitzatzen doztasun, da hori izango zut bukaeran. Eta gero, garrantzitsua bai da, erakunde honen arabera, informazioa eskuragarri izatea, hau da, osagaiak eta jakitzea. Hori bai, niri, betxo, amorru hori ematu ez da jatetzen baten, igual, karta baten, hau, eta zerbitzariak igual ez daki, baina galdetu biharrian, da esatutzu, alkatxofak, Nafarroak edie? Ez da hitz, mutil. Jakinin bida. Jakinin bida, zerbitzari batek, dana,
eunekoen errezeta eiten ia jakin beharko luke. Hori gero asaltzeko, ez? Asaltzeko. Eta pintxuen inguruan berdina. Bai, berdina. Osa, zer daukan gutxienez. Eta nola prestatzen den, ondo egongo litzateke. Baina pintxo batez zer daukan, nahi ez. Eta gero, osasunakin zer ikusisa daukana bebai, alergiantzako. Alergeno kontuak eta oso garrantzitsua da. Nik ontxe, hori, 30-40 urteko kuadria baten bakitzu zen bat aurdunaldi gertatzen dien, ez? Urtetik urtera. Eta hor txera dugu gakua. Baskai batera goizenian edo pintxopote batera da. Da honek zer dauka, eta badauka dana kosinatuta ondo da, huesta izan da. Bakizu nire lagun mediko bat ez esan zuen. Gaur egun, aurdun dauden asko ematen dute gaixoa direla, oza. Gehiegizkoa dala. Berak iruditzen zaio gehiegizkoa. Hau, izoztuta egon da, ez da egizar. A ber, gure gurasoak jandute denetarik, seguruenik izoztu gabe eta hemen gaude. Gintonik asku bat, purua beste bat. Da behitxu zelako onda atara gara. Eta zigarruak eta danalakoa, baina egia da. Osa, burua bezego, pixka zeintza nik ulertzen dut. Baina... Uge respetatzen dugu eta bakoitzak logikoki itxia gure dauena eta zaintzia daukaz. Nik legunean, pintxoa egiten egon ginen. Medikoan gomendioak jarraitzia, ez hemen bitxo txolonak, telebistan. Pintxoak egiten egon ginen eta etorri zan bat, eta parkatu aurdu nago, eta hau izosgaioan da izan duzu, eta justo izostua zan da hori. Baina, esan nion, ni lau seme alaba dauzkat, eta nire bigotea jandute, daneterik izostu gabe, eta dana, eta inungo arazoik ez dugukin, da laurak ondo atera di, orduan... Ez da huegolan begixak initxenan, keinu bat edo... Ez gara erotu. Bale, gure zato saltza egin da, eta ero esan dagoa, Patri izala, ingo duena da, pixkat, hemen. Gainetik jarri, hori aukeria bebai izango zen, xatoa jartzia tostada baten bezala oinarri, eta gero hori da, osagaidanak gainetik. Nik lagunean eskalida bat inagoen etxien, eta esan zuztien, eskalibada oso nada, da alberginia, pipergorria eta tipula laban erreta, eta gero esan zuztien, jarten bozu olako ogi txigorki baten, ogi txigorki bat, eskalibada, eta antxoa batzuk, hori esparteina deitzen dela. Alpargatak bezala, hori esparteina, ez dakiz egatxik izango da, igual zapatakin zer ikusia dauka, baina bai, eta bitxu holan honen ikutua, gurot esan Katalunian asko die, ez? Ogi txigortuak itxeko eta euren errezetak holan ogitan jateko. Nik ogia oina aipatzen nahi zaela, lodi geratu zaidanez, hemen ogi frigitua daukat. Eta ogi frigitua ez dio bota. Ogia frigitua hemen? Bai, hor daukat izente. Orduan, oin, hartu. Oliba beltza, ezurrakin kontu zibili, gero jateko garaian, jarriko dio. Zerbitzuaren profesionaltasuna. Bai, hori da. Kontu zibili. Igual nota jitsiko. Eta puntu batzuk jarriko izkiot, hemen, tak, horrela, eta horrela. Igual sartuko bata bixon artean? Partekatuko zu, bai? Bakoitzan dako bat. Jo, nik gure nagoen hemen taldian dako da... Ez. Eta eskarola ezin du gaztu. Zer, desente jarri dio. Nidakidan batek protesta ingo du. Esaten, zenbat eskarola jarri diozue? Benetan politxa, Eta hemen daukazue gure xato pintxoa. Elkartekoak etorri behar dira, a ber, ondo gaben. Ziur esatu dut zuela baiet. Bai, uste. Ni pentsatu da baiet. Saiatu binaz, danetatik apurtxo bat hartzen. Bai. Hemen jarriko dana, honek ezurra dauka, beraz. Asmoa zan, ezurra kentzen, baina denbora ju nintzaigu da. Maite ditugu ensaladak. Eta pintxuak. Eta zuei ere maite zaituzte dugu, eta hemen, bihar ez duzik.